egunon. Xabier Aragorrik beraukezpenaren amaieran ondokoa esan du, eta perdiko barne ebaluazioari buruz. Ikastetzeak hala nahi badu, barneko ebaluazio diagnostikoa egingo du etapa bakoitzaren erdian. Nahiko garbi ulertzen da, hala nahi badu horrek ikastetzei autonomia ematen diela. Zer gertatzen da, ordea, ikastetxeek eure garatzen duten barne ebaluazioaz aparteko besterik egin nahi ez badu? Hau da, maiatzean ez badu aparteko ebaluazio diagnostikorik egin nahi, aukeran gelditzen alda gai hori? Nola erantzun behar diegu eskoletatik gurasoen kezka eta zalantzei? Aldez aurretik eskerrik asko. Gauza batzuk, pixka bat, komentatzeko alirateke, batetik nire ez dut nor, esateko zer gertatuko zaion ikastetxe bati, kanpoko ebaluazioa, hemen pixka nazten ditu barne eta kanpoko, nire iritziz. Kanpoko ebaluazio bat ez badu egiten. Nik esan dezakeana da, nola bete ere, nire iritziz behin egin, ezkuntza saliak, gizarteak, eskubide du, oinarrizko kompetentziak nola garatzen diren bere sisteman hori ezagutzeko, eta ikastetxe bat, nik ulertzen dut, hezkuntza sistemaren barruan kokatzen dela. Zer gertatuko zaio hori ez badu egiten, ni ez naiz nor, zer gertatuko zaio hori esateko, ez da? Bi mailako ebaluazioen norabideak, Javierrek esan duen bidetik ikusten dut dokumentu horiek importantea direla, bi mailako batetik hauten ez da egingo kanpoko ebaluazioak, galderan badirudi hori ulertzen dela. Ikasturteetan, nire da benimin, ez da egingo seigarren mailako ebaluazioak hori datorren ikasturterako hori ikusten dago. Hauten egingo litzateke hirugarren mailako ebaluazioa, eta ikastetxeak hala nahi badu egingo du. Orduan, eta horri buruz, puntu horiei buruz, Javierrek esandakoaren ildotik, dokumentazioak nahiko zehatzak, galdera erantzun zehatzekin, bidalita daude, eta hor nola bat ere agertzen dira erantzunak ondo antolatutakoak. Eta gero berriz, hori hirugarren mailako ebaluazioari buruz, baina badago beste dokumentu bat, baita ere banatu dana, Heziberri 2020 planaren hezkuntza eredu pedagogikoaren araberako ebaluazio sistema propio bat. Eta nik pixka bat hemen aitu nahi zen, gai hauetaz ja informazioa oso ondo eratutako informazio bat badago, eta hemen agertzen dira nolabait ere galdera erantzunen bidez, pixka bat bide hortatik egin den galderaren erantzuna.